ezberdinen elkarlanean oinarritutako mugimendu politiko bat egongo balitz herri honetan? Badago, hemen gaude. Murrizketa sozialen aurka, alternatiba ekonomikoen alde, langileen ondoan eta zerbitzu publikoen babesean mugitzen den eragile bat balego? Ari gara. Parekidetasunean erreferentzia izan nahi duena, herritarrengandik hurbilen dagoena, haien bozera male dena erakundeetan? Lan handia egin dugu. Orain, herritarron neurrira egongo den Euskal Herria Bildu bat egin behar dugu. Herritarroi hitza emateaz gainera, protagonismoa ere herritarroi emango diguna. Zuk ere indartu gaitzakezu. Zuk ere aberastu dezakezu Euskal Herria Bildu.